Babeserako ordezkaria funtsezko figura bat da kirol erakunde batean, bai ingurune seguruak sortzeko, bai adingabeen oinarrizko eskubideak babesteko, hots, haien osotasun fisiko, psikologiko eta morala babesteko. Kirolaren esparruan gertatzen den edozein indarkeria motaren aurrean. Babeserako ordezkariak adingabeen parte hartzea sustatu behar du, beren kezkak adierazteko modua izan dezaten. Komeni da erakundearen erreferentziazko pertsona bat izatea, gertukoa eta hurbilerraza, trebezia sozialak eta komunikatiboak dituena. Adingabeek harengana jo dezaten beren kezkez mintzatzera. Babeserako ordezkariaren eginkizunak edo zereginak honako hauek dira. Erakundearen jarduera protokoloa egitea eta organo eskudunari aurkeztea, onar dezan. Bestetik, protokoloa urtero aztertu beharko du, eta hobekuntzak zein aldaketak proposatu. Protokoloak erakundeko kirol eragile guztien artean zabaltzea, hots, entrenatzaile taldeari, zuzendaritza taldeari, kirolariei eta familiei helaraztea. Lanean diharduten langileek sexu deliturik egin ez izanaren ziurtagiria daukatela bermatzea, aplikatzekoa den araudian eta protokoloan berean ezarritakoaren arabera. Erakundearen protokoloa aplikatzea, hala behar denean. Azkar eta eraginkortasunez ebaztea erakundean aurkezten diren laguntza eskaerak. Neurriak hartzea indarkeriazko edozein jokabideren berri eman duten biktimak edo hirugarren pertsonak babesteko. Delitu diren indarkeria kasuen berri ematea agintari eskudunei. Haur eta nerabeen oinarrizko eskubideen arloko prestakuntza berariazkoa sustatzea adingabeekin harremanetan egon ohi diren profesionalendako. Gorabeherak eta hautemandako kasuak erregistratzeko sistema bat ezartzea eta urteko memoria egitea. Oro har, neurriak sustatu beharko ditu kirola eta jarduera fisikoa diskriminaziorik gabe egiteko ingurune bat sortzeko. Adingabeen parte hartzea sustatuz eta komunikazioa indartuz gurasoekin edo tutoretza. Zaintza edo harrerako eginkizunak betetzen dituztenekin.